Euskalduna Bilbaon momentu gozoan gaude. 2024 errekor urtea izan da. Lehenengoz gure historian 8.600.000 euroko fakturazioa gainditu dugu. Azkenengo 3 hilabeteak, urria, azaroa eta abendua, 1.000.000 gorako fakturazioa izan dugu 3 hilabetetan. Errekorra barriro. 400.000 pertsonatik gora pasatu dira gure egoitzetatik. Eta 80% okupazioa izan dugu. Datu guzti hauek egiten dute, baieztatzen dute, errekor urtea izan dela guretzako. Nazioartekotzea helburu estrategikoa da Euskalduna Bilbaorentzat, eta 2024ko datuek apostu horren arrakasta erakusten digute. Orain arte gure ekimenen 10% bakarrik da nazioartekoa, baina horren inpaktua geure fakturazioan 33%koa da. Horregaitik eta Bizkaiarentzako daukan garrantziagaitik, horregatik gure helburua izaten jarraituko dugu hurrengo urteetan. Baina zeozerk posten bagaitu Euskalduna Bilbaon, gure bezeroen asebetetze maila da. 5-etik 4,5 baino gehiagoko puntuazioa ematen digute. Gure espektakuloetara etortzen diren 84%ak positibo edo oso positibotzat ematen du gure jarduna. Eta 85%ak errekomendatu egiten du berriro etortzea Euskalduna esperientziara. Baina arrakasta guzti hau zuoi esker da. Euskalduna jauregiko langileak, enpresak, bezeroak, gure publikoa, guztioi esker eman dugun emaitza. Eta etorkizunari begira, gure konpromisoa berresten du Bizkaiaren aldeko lanean, Bizkaiari ongizate ekonomikoa eta lanpostuak sortzen jarraitu dezagun hurrengo urteetan.